Orain berriro heriotzarekin lotzen hasi da ibaia. 2018an gobernu frantsesak mugak itxi zituenetik. Tragedia honen lehenak 21 urte zeuzkan eta Eritreatik zetorren. Frantziatik kanporatua izan eta gero, bere buruaz beste egin zuen Irungo azken portun, Hendaiara begira. Etorkin bat Hendaiara iristen danean, aurkitzen ditu poliziak kolore guztitakoak. Dokumentuak eskatzen dizkidate, ez dakit beltza naizelako, edo borobiltzen ba rasistak dira. Migranteak ehizatu egiten dira. Les Français n'ont pas le droit de dire non que ici c'est mon territoire, les Noirs peuvent pas passer. Ce sont eux les coupables. Ez dezagun eskutatu. Errekaren arrisku hortan edo el río que mata titular handitzu hortan errealitatea. Errealitatea da errekara saltu egiten dutela zubitik oinez ni pasatu naiteken bezala pasatu ezin direlako. Guazen pentsatzea agian horiek izan daitezke gizateriaren aurkako krimenak?